Azten gara, bai. Egunon guztioi, atsegin handiz emoten dutzu eta ondo etorria Santiago Naindia ikerketa bekaren arira antolatu dugun agerraldi honetara. Ondo dakizuen moduen, Santiago Naindia beka Amorebieta Etxanoko udalak euskeraren sustapenagaz, gure hizkuntzaren ikerketagaz eta euskal literaturagaz, bere aniztasun eta sakontasun osoan dauen konpromiso sendoa irudikatzen dauen ekimena da. Beka honek, 19 edizio bete dauz dagoeneko, eta hoietako bakotzagaz euskerazko ezagutza eta sorkuntza aberasten daben begirada, ahots eta ikuspegi barriak hasten ikusi doguz. Beka hau ez da ikerketa ahaleginaren aitorpena bakarrik, kultura kritiko, sortzaile eta konprometitua bizirik manteniduteko apustu irmoa bebada. Santiago Naindia dau izena idazle, ikertzaile eta euskeraren defendatzaile gisa egindako lana omentzeko. Bere ondareak gure hizkuntza zaintzea eta sustatzea zeregin kultural bat bakarrik ez dala gogora soten deusku. Erantzukizun kolektiboko ekintza bat bebada. Eta Santiago Naindia beka hain zuzen espiritu horregaz sortu zen. Ikerketa zorrotzetik eta konpromiso sozialetik abiatuta, kontau, irakurri eta aldarrikatu behar diren gure historiaren eta literaturaren aldardiak ikusarazten lagunduko daben proiektuak bultzatzeko. Hori dala eta urtero, Amorebieta Etxanoko kultur egutegian mugarri bihurtzen da beka emotea. Euskarak pentsamentu sakonaren, analiziaren, memoriaren eta eraldaketaren bide be izan behar dabela uste dugulako. Orain, Jon Artabe euskera zinegotzeari pasatuko deutzet berba, aurtengo bekadunaren barri emon deixuen eta 18. edizioko lana be aurkeztu daian. Eskerrik asko. Egunon guztioi eta mila esker etortzagatik. Alkateak esan bezala, beka hau euskarazko literatura indartzen eta euskal ikerkuntza bultzatzen jarraitzeko funtsezko tresna da. Eta horten, Santiago Naindia bekaren 19. edizioan, Zira Crespo historialari eta kasetaria da bekaduna. Ibilbide profesional handiko pertsona da bera eta aditua da euskal historia ikuspegi feministatik zabaltzen. Bere proiektuak euskal emakumen pizkunde literarioaren sustraiak 1889-1922 irakurketa dekolonial bat izena du, eta emakume abertzale batza sortu aurretik emakumeek euskaraz idatzitako lehen testu literarioetara bidaia zorrotz eta argigarria egitea proposatzen du. Bere helburua da 1936 urtea baino lehen historiografiak eta kritikak tradizionalki isildutako emakumezko literatura belaunaldia berreskuratzea. Begirada dekolonial batekin, Zirak testu horiek berriro irakurtzea planteatzen du, beren balio politiko, literario eta kulturaletik, generoaren eta hizkuntzaren arabera, marginazio bikoitz baten testu inguruan kokatuz. Jorratuko dituen izenen artean, Juliana Agirrezabala, Karmele Errasti edo Lili artean taldea nabarmentzen dira. 20. mendearen lehen hereneko euskarazko prentsari arreta berezia eskainiz. Zalantzarik gabe proiektu ausarta eta beharrezkoa da, eta berrinterpretatzea merezi zuen gure literaturaren zati batean jartzen du arreta. Horri jarraiki, beraz, udalaren izenean eskerrak ematea, baino ez zait geratzen eta bere lana eskuartean izateko gogotsu izango gara. Horrez gain, gaurko ekitaldian bekaren aurreko edizioan egindako lanaren emaitza aurkeztu nahi dugu. 18. edizioan Alexander Gurrutxaga eta Lorea Jainaga izan ziren bekadun, eta 2 urteko ikerketa ostean, biek Lourdes Iriondo bide urratzaile izeneko lana argitaratu dute. Lan honek noski Lourdes Iriondo du hizpide, ez bakarrik euskal musika modernoaren aitzindari gisa, baita frankismoaren urte gogorrenetan euskarazko haur literaturako lehen egiletako bat bezala ere. Ikerketa horrek Iriondok oraindik finkatu gabe zegoen sistema literario batean izan zuen garrantzia aldarrikatzen du, eta errepresio garaian euskal kulturarekin erakutsi zuen konpromisoa nabarmentzen du. Edozein kasutan, hemen ditugu, bai aurtengo zen aurreko edizioko bekadunak, eta beraiek azalduko dituzte, inor baino hobe,
beraien lanen nondik norakoak, beraz, haiei pasako diet hitza. Amaitzeko azpimarratu nahi dut Amoribeta Etxanoko udaletik pentsamendu kritikoa elikatzen duten, isildutako memoriak berreskuratzen dituzten eta gure literatura aberazten duten horrelako proposamenak babesten jarraituko dugula. Eskerrik asko guztiei. Bueno, egun on danoi, eta hasiko gara eskerrak emonez, lehenengo Amoribeta Etxanoko udalari, eta baita argitalpena indozkun Labairu ikastegiari. Beka jaso genunean gure lana hasi berri zeuan, eta 2 urte hauek eman ditugu lan eta lan, da ziurrenik ikerketa hau esan ona iritziko bekak emoten dozkun bultzada eta honek dakarren konpromisoan gaitxik espalitz. Alez gero balorazio batzuk engo ditu, eta utzi da zuen eri pixkata aipatzen zer egin dugun, eta zer irakurriko da beni irakurliak gure liburuan. Lourdes Iriondo gero eta geixo aipatzen da azken aldizan, zorionez, baina aldi berian oso ikerketa lan gutxi egin da, bere inguruan, eta bere obran inguruan. Horregaitzik gure lanan zutarria hoxe izan da. Seki bere lana begiratzea, zer egin zuen, zer argitaratu zuen, eta ze lan eta obra hori kritikoki aztertzia. Beste sortzaiekin engo gonken moduan. Orduan, lehenengo egin duguna izan da, daozen ikerketa gutxi hoiei behitxu, eta horrek jaso ditugu lanan ikerketa egoeran atalian. Ikerketa lan guztietan moduan, marko teoriko eta metodologiko bat badakagu, hor saiatu gara saltzen ze ikuspegitik egin dugun lana eta ze erreminta erabili ditugun. Ideia bakarra aipatuko dut, adituek Herstory deitzen detzena, horrek gogora hasten digu historian emakume artistak maiz bigarren planuan geratu diala eta gure lana dala haiek lehenengo planora ekartzea. Hori izan da lan honen asmoa behintzat. Behin gaien sartuta, Lourdes Iriondon biografia nahiko xehetxo bat egin dugu, eta segidan bera sortzaile izan zen garaiko zeinbait gauza importante jorratu ditugu. Pentsazazue Lourdes Iriondo 1974tik eta 1982 artean orduan ibili izan sortzaile gisa, kantari eta idazle. Eta orduan aritu gara bai frankismoaz, trantsizioaz, sekularizazioaz, eta bar. Gero dator lanan oinarri izan daitekena, Lourdes Iriondon argitaratu zuen obra zehaztu egin dugu, eta deskribatu edo aztertu egin dugu hori. Bi zatitan, alde batetik Haur eta Gazte literatura, eta bestetik kantagintza. Haur eta Gazte literaturan obraz obra egin dugu azterketa, liburuz liburu, eta kantagintzan berriz letrak eta musika aztertu dugu. Eta esan dugu moduan, atal hori sendo xamarra da, liburuan ikusko zue, 80 bat horri. Baina atal hori oso importantia da. Segaitzik, irakurketa eta balorazio zorrotzak egin nahi baldein baditzugu, azterketa ezinbestekoa dalako. Hain zuzen lan egizteko gure burua behartu nahi izan dugu eztabaida bat planteatzera. Hau da, aurreko ataletan lantu itxugunak, marko teorikoa, biografia, testu ingurua, obraren azterketa, dena sartu dugu kokteleran, eta Iriondoren obran balorazioan aritu gara. Eta bai, berak ze ekarpen egin digun, bere lanan mugak, eta abar. Uste dugu desente guzti garela, eta irakurleak beraz, nahi badau, aukera eukiko dau, eztabaida horretan aurkezten diren hainbat arietatik tiratzeko. Eta, bueno, oine alesi emongotzat ditza, eta ia horretako arien bat tiratzen dutzen. Egunon, denoi. Bai, oso ez ditut eskerritzak berrituko, baina hoxe, ari tiraka pixka, loreak esan duenaren hildotik, balorazioaren bat edo mikro ematen diguten ez ba, ea zerbait. Zer baino lehen nahi genuen eskerrak ematen hasita,
eskertu baita, zeloreak aipatu du ikerketaren egoera, eta aipatu nahi genuen, askotan aipatzen dugu ze hutsun eta dauden ikerketan, baina ongi dago aipatzea baita ze ikerketa egon diren, bereziki gutxi dagoenean egin duten horiei txalo egin dakieke. Orduan, hemen aipatu nahi genuen, Xabier Etxaniz, hain zuzen liburua berari eskaini eta doa. Ez bakarrik adizkide dugulako, baizik, seguru asko gaur oraindik, ja ez dakit. Baina orain arte behintzat, Lourdes Iriondoren obraren azterketari lerro gehien eskaini diona bera izan da. Eta, aitortza bat ere bada ez. Ze Lourdes Iriondoren obra aztertzeak hainbat komplikazio izan ditzake, eta horietako bat da, beste kasu askotan ez litzateken arazo bat izango, eta da, obra nola dagoen, korpusa esango genukena aztergaia nola dagoen. Ez da sinistekoa ere, ze gauza ikusi ditugun obra aztertzerakoan. Hau, edozein idazle edo kantari buruz esango bagenu, aztertu dugu bere obra, edozeinek esango luke, ondo, joan bibliotekara hartu liburuak eta hartu diskoak eta aztertu. Printzipioz ez dauka aparteko komplikaziorik, ez du ematen kapitulu horrek zaila izan behar duenik. Harrigarria izan daiteke, Iriondoren kasuan hori nola dagoen, anekdota tonto batekin esateko. Sare publikoan, asto baten malura bilatzen baldin baduzu, ikusiko zuen, orain ez dakizu zenduta egongo den, baina gu bilasi ginenean, alegeiago zeuden erratarekin jasota, asto baten maluza bezala, jatorrizko izenarekin baino. Kasu bat bakarra, Baina pista ematen diguna, zenbat kaso egin diogun Lourdes Iriondoren obrari. Ze, olako gauzak ikusi ditugu, etengabe. Orduan, printzipioz, erraza ematen zuen gauza bat, ikusten genuen, zela oso arrunta ere. Horri lotuta dago gure nahia, pixkat, ikusi da Loreak esan duenetik, exhaustibo izan nahia, obrak bilatu eta aztertu. Eta banaka aztertu. Hola esan da, astun ematen du, baina gauza politak agertzen dira, esate baterako, beste adibide emango dut. Tolosako liburutegian aurkitu ditugu bi ale, Lourdes Iriondoren antzerki lan batenak, zeinari buruzko erreferentziarik ez dugun inon aurkitu. Erreferentzia aipamen bat aurkitu genuen, eta obra argitaratua da, eta Tolosako liburutegian dago, Txorien baratza, eta polita izan da, lerro bat ez zeukan, eskainia. Eta orduan, joan, begiratu, aztertu, ez? Holako gauzak agertzen dira. Hori da exhaustibitatearen esan nahi nuen, ez? Eta horri lotuta dago beste gauza bat, gogoeta orokor bazela esango nukena, eta da artxiboko lana. Artxiboko lanean aritu gara, ze jakin gauzue Lourdes Iriondoren obraren zati bat, behintzat, artxiboaren zati bat, dago gaur egun Koldo Mitxelena kulturuneko funtsetan, fondo gordeetan, Xabier Lete funtsean. Eta gauza interesgarriak daude, eta gainera familiaren partetik ere izan dugu aukera Lourdes Iriondoren materialak aztertzeko. Gauza interesgarriak ikusten dira noski, bere lan prozedurari buruz, irakasle bezala zelan egiten zituen, aurrekin zelan egiten zuen, eta testu inedito bat ere azaldu zaigu, bagenekien existitzen zela, estrenatu zutela ere bai, antzerki lana, baina testua ez genuen ezagutzen, fabrika berria, eta azaldu zaigu, polita izan da. Ikuste pista ematen duela baita artxiboko lana gaur egun, artxibo asko dago, eta oso zatituta daude, baina artxiboko lanak emankorrak izan daitezkeela, pista ematen digu ez. Eta bukatzeko, eztabaidaz komentarioren bat ere bai, segia da Loreak esaten zuena, gure burua derrigortu dugu pixkat deskribapena egin da gero, tesituran jartzera Lourdes Iriondoren obra balora dezagun, hartu testu ingurua, hartu bere biografia, hartu bere pentsamendua, eta busti gaitezen. Guretzat ez da erraza, edo, ez dakit, nola esango nuke, esango nuke pixkat konplexutasunari aurre egitea dela kontua. Ausartu behar duzu, bere obra aztertu, testu inguruan jarri, eta balorazio posibleak egiten. Eta horrek ikertzailea derrigortu dezake batzuetan esan nahi ez lituzken gauzak esatera, edo behar bada, segun ze gauza esatea errazagoa litzake, baina ikerketak eramaten zaitu, beste nonbaitera ez. Konplexutasun aurre egitean ikuste ikertzailearen obligazioa dela ez. Alkate Andreak aipatzen zuen kultura kritikoa, eta ikertzaileak gogoratu behar du hori, zertan ari den, eztabaida komunitarioa ditzen diogu guk ez. Ze beste aukera, hau esan da, hobeto ikusiko da, ze esan nahi dudan, ze beste aukera izan daiteke, hartzea figura, kasu honetan Lourdes Iriondo, egitea lau trazu, lau silueta moduko bat egitea, estereotipo bat kasik, eta errepikatzea estereotipo hori behin da berriz. Ez da ikertzaileei tokatzen zaiona, hori ikusten da, eta gaur egun oraindik ikusten da, eta ikusten da
omenaldietan, ekitaldi politikoetan, telebistako komentarioetan, hau da, hartzen dugu estereotipoa, hartzen dugu irudi arina, eta errepikatzen dugu behin eta berriz. Kasu batzuetan, zergatik ez esan, kasu batzuetan baita tontakeriak errepikatuz ere behin eta berriz. Horren aldean, eta nik uste plaza hau ona dela hori aldarrikatzeko, dago ikerketa, ze ikertzaileak egingo ditu akatsak. Baina bere burua derrigortzen du, behintzat ez gelditzera estereotipoarekin, edo esaldi errazarekin, edo bere diskursoaren arabera oso erosoa den horrekin. Gure obligazioa nik uste beste badela. Eta plaza hau Santiago Indiako plaza, nik uste oso ona dela, kultura kritikoaren, eztabaida komunitarioaren arian, hori aipatzeko. Eta gaina horrek ematen dit aitzakia, eta isilduko naiz ja, ze poza ematen digu Zira Crespo izatea, hemen, bakizuek, alako katebegi bat dago, 19 edizioia, etorriko dira gehiago, eta katebegi bat dago, hemen, areto hontan, ikusitan ondi gatozen, ze ikertzaile pasa diren hemendik, eta zein datozen. Eta gure lanean bertan, hartzen baldin baduzu ikusiko duzu Zira Cresporen lana aipatuta dago, Tenemugigari buruzko lana aipatuta dago, eta beste gauza batzuk ere aipatuta daude. Eta esango dut bakarrik oso izen, ez dut esateagatik esaten, irakur seguru gaude lana horrela izango dela, baina orain arte aski demostratu badauka, lanak sakon zorrotz eta esaten dudan konplexutasun hori eta eztabaida kritiko hori ezin hobeto lantzen duen ikertzailea delako. Eskerrik asko denoi. Egunon, bueno, nire txanda da, Labairu Fundazio modura. 3 arlo aitatuko dodaz. Lourdes Iriondo gaie, argitaratu dugun lanaren gaia. Zer esan, ni gaztetan egon da nau, Lemoako futbol zelaian festivalak ikusten eta polizie gure atzeti danak kanpora ataten, ez da? Orduko festivaletatik, hori akordu hori dekot Lourdesena. Baina zuek erakutsi dozue Lourdes hori baino askoz bege hau izan dela. Kantari moduen entzutetzu esan, gozatzue eta fama ona hartu eban, baina gero erretiro hartu behar izan eban, osasunagaitik eta puntos suspensivos. Gauza asko egon leike horren atzetik. Bata Andrasko izatea eta beste asko bebai. Orduen, rekuperetea bere figura, uste dut oso importantea dela, eta liburuan, holan linea artean esaten dana, entre líneas edo, igarten da izan dela emakume eragile oso importantea, bere sasoian, Estokamairu bertan, eta beste arlo askotan. Eta barritzailea, gauza barriek egitekoa, euskeria galasota eta oso txarto egoan sasoi ilunetan, ez da? Uste dut hori oso importantea dela rekuperetea eta reibindiketea. Zuek dinozue, interpretazioan eta esariela inbeste sartu, eta, baina egindakoa oso importantea da, hurrengoak egin dien. Ez dire gaiak amaitzen holangoetan. Orduen, abia puntu izango da, hurrengo ikertzaileentzat beste arlo batzuk lantzeko. Baina agirira ekartea bakarripe, pentsetan dut oso importantea dela. Orduen, ikerketa bera lan serioa egin dozue, zetan esan ipez, eta Iriondoren ekarpena arlo guztietan jaso dozue, bere txikitasunean lan txikiekaz eta abar, asko erakusten dau, bera zelangoa izan zan eta ze ekarpena egin eban. Edizioa, hau, neuri esate estratatoketan, baina esan ingo dut oso polite dela eta oso ondo inde dauela. Oso edizio txukuna egiten dugu, eta joan daneko urteetan, esan dozuen 19. edizioa dela, akordetan lehenengoa azteko zanean, aite izainti hil zanean, zer egingo aite esanti gogoratzeko, eta horri planetan egondakoan ja urteak aurrera doazela, eta honezkero 15 liburu argitaratu dira, baina 15 liburu euskal literaturaren ikerketan erreferente direnak. Osea, euskal literaturaren ikerketan bibliografiarik importantenetakoa da bilduma hau. Beste 2 geratu dira bidean, bekabi ez ziren guztiz amaitu, eta horregaiti dauz liburuek edizioa paino bigitzi hau. Azaleko irudi asko guztetan jata, oso eri beguzte jatzuela, eta horregaz postenaz. Eta azkenengo aitatuko dut, Zornotzako udala, zorionak, benetan,
eskerrik asko, ez dakizu ondo, zelango aportazioa egiten dozuen euskal literaturan, ez da broma, ez da erakunde, ez dakit, kultur erakunde batek egiten dagoen zera, udal batek eta neurriko udal batek egindako ekarpena itzela da, ez da bolango beste bekarik, ez da, eta ja honezkero 15. alera heltzea da itzelesko lorpena, esango neuke, nire ikuspuntutik. Eta uste dut ezin hobeto gordetako modu edala, Aite Santi Sanaren memoria, hori bezagutu gendun, bere fraile zeretan. Eta, bueno, nik eskertu baino ezin dutein, zuek egileak, zira, oba ez, pozarrenago, zuk hartu dozulako urrengo lana egiteko ardurea, eta pozarrenago Labairu eta udalaren arteko lankidetza honek holango emaitza ekarteagaz. Eta besterik ez, zorionak toketan jatzuen hori, eskerrik asko toketan jatzuen hori, eta beste barik. Egunon, guztioi, eta ez dakit oso ondo, badakit zer esan, zer dagoezkat hemen idatzita, baino. Hasiko naiz esan, niretzat oso garrantzitsua da hemen egotea, eta kontatuko dizuet zergatik. Eta nahiko onkituta nago. Duela urte batzuk egin nuen erabateko buelta bat nire ibilbide akademikoan, ni katalanez eta gaztelaniaz idazten nuen, eta historialaria izan, ez nintzen garaikidetan espezialista. Eta, etorri nintzen Euskal Herrira bizitzera, duela ja urte batzuk, eta erabaki batzuk hartu nituen. Erabaki horien artean, bi izan ziren niretzat funtsezkoak. Euskaraz erabiltzea sorkuntzarako eta hezkuntza akademiko bezala. Eta bigarrena, nire historialari lana Euskal Herriko historiaren divulgazioan espezializatzea, eta Euskal historiaren barruan Euskal emakumeen historia eta bere praktika literarioa lantzea. Batez ere, 36ko gerra aurreko nazio berrikuntzaren testuinguruan. Eta oso pozik nago alde honetatik, pertsonalki, beka honekin nire bizi apostu horrek zentzua gehiago hartzen baitu, eta nire bidea jarraitzeko ahalbidetzen dit, eta oso betegarria da bideon hartu dudanaren sentsazio hori. Eta, zein izan zen aurkeztu nuen proposamena. Ez dute berriro irakurriko izenburua, berak esan du. Kontatuko dut, azken hilabeteetan jakinentzako lan bat egiten ari naiz, aldizkariak eta egunkariak aztertuz, eta han aurkitu ditut hainbat emakumeen izen. Testu txikiak, beste batzuk handiagoak, herri mailako korrespontsal xumeak, bromazaleak, sentimentalak, poetak, eta abar. Hori guztia emakume abertzala batza sortu baino lehen. Nire proposamena da, hurrengo hilabetetan, dokumentatu eta aztertu zein izan ziren garaikidetan euskeraz argitaratzea irabaki zuten emakume horiek. Testu horiek aztertzea eta dokumentatzea euskal literaturaren korpusa handitzeari begira soilik bada garrantzitsua eta beharrezkoa. Baina hori ez da lan honen helburu bakarra. Fijatu bazarete izenburuan kronologia bat dago. 1898an hasiko naiz, zean Ibaizabal egunkarian agertu zitzaidan lehen emakumea agertzen da. Baina, agian datak gero sartuz gero aldatuko dira. Eta bukatuko dut 1922an, eta nik uste dut hau bai dela data nahiko zehatza, ze justu urte hartan hurrengo etapa hasten da emakume abertzale batzaren hasierarekin. Nire bereziki interesatzen zait euskal emakume idazleen praktika eta literaturan lanaren ezagutza, sakontzea eta konkretuki iruditzen zait ikerketzea emakume abertzale batzaren sorreraren aurretik emakumek egindako testua entzindari horik datu gehiago emango dizkigutela boom literario hori ulertzeko. Eta esango duzue, agian,
zein boom literario. Emakume abertzale batza gerra aurreko emakume erakunde garrantzitsua izan zela, 25.000 bazkide baino gehiago izatera iritsiz, mugimendu masibo bat izan zela esango nuke, baina uste dut oraindik ez dugula nahiko sakondu euskal emakumeentzat izan zuen garrantzia. Eta uste dut horri buruzko ikerketa historikoari dagokionez bide luzea dagoela egiteko. Bereziki guri dagokionez praktika artistiko literarioetan izan zezakeen eraginean. Baina gauza batzuk badakigu. Badakigu emakume abertzale sortu eta gero asko handitu zela emakumezkoek idatzitako testu kopurua. Eta nire ustez euskarazko emakume letren buma dei genezakena garatu zen. Ziurenik 20. mendearen azkenarena eta 21. mendearen hasieran arte itxaron beharko da emakumen idatzitako hainbeste testu berriro aurkitzeko. Ados, orduan, 1922an emakume abertzale batza sortu zenean emakume asko hasi ziren idazten. Baina bapatean, nire hipotesia da urte batzuek lehenago zerbait mugitzen hasi zela. Eta garai hartako testu horiek ez zirela anekdota hutsak. Egunkarietako txoko txikietan agertzen ziren idazki horiek etorriko zenaren lehen seinaleak ziren. Gero, emakume abertzale batzaren inguruan garatuko zen literatur unibertso baten lehen aztarnak. Hau da, euskal emakumeen pizkunde literarioaren sustraiak. Eta hori buruz pentsatu eta idatzi nahi dut hurrengo hilabetetan. Eta azken galdera erantzuteko. Zergatik ez dugu horri guztia nire aburuz behar den bezala ikertu orain arte? Nire ustez, gerra aurreko euskal emakumeen historia aztertzerakoan bi arazo nagusi izan dira. Batetik, badago arazo orokor bat, Mendebaldeko akademia oso zabala dena, emakumeen inguruko ikerketak oroar interes gutxi piztu dutela. Baina gure kasuan badago beste arazo espezifiko bat. Askotan, euskal emakumeen historia aztertzeko erabili diren markoak ez dira egokienak izan. Sarri, gaztelaniazko kultura hegemonikotik egindako ikuspegi feministatik aztertu da gaia. Eta horrek, nire ustez funtsezkoa den elementu bat baztertu du, zapalkuntza kulturalarena. Horren adibide bat, emakume abertzale batzari buruz Mercedes Ugaldek egindako lana. Lan garrantzitsua da, ezin da ez esan, baina aztertzen dituen ondorio batzuk berriro pentsatu behar direla iruditzen zait. Batez ere, emakumeen agentziari buruz egiten duen irakurketa orokorra ez dut partekatzen. Tesiaren prologoan, adierazten duen moduan, adibidez berak bere hitzak dira, esaten du Ugaldek. Uste dut, demostratu egin dudala emakumeek ez dutela boterik jarduera publikoan. Jarduera publikoan. Eta naiz eta batzuek botere hori eremu mugatu batzuetan gauzatu ahal izan zuten, alderdiko zuzendaritza organoek azken unean hartutako erabakiak gauzatzen zituzten beti. Hau da, orokorrean, euskal emakumearen agentzia ukatzen du Ugaldek. Irakurketa horrek eragina izan du praktika literarioak baloratzeko orduan, maiz pentsatu izan da emakumeen idazkiak propaganda politiko asmoz idatzia zirela, eta gainera gizonen esanera. Kontuan hartuta Mercedes Ugalderen lana duela 30 urte inguru egin zela, uste dut berrikusteko garaia dela. Gaur egun baditugu beste tresna teoriko batzuk, batez ere ikuspegi dekolonialetik. Eta hor dator izenburuaren azken partea. Nik egin nahi dudana da irakurketa dekolonial bat. Garaiko testuak eta emakumeen lanak beste modu batera irakurtzeko. Ikuspegi horretatik garrantzitsua da argi izatea euskal emakume idazleak ez direla soilik idazten zuten emakumeak. Batez ere, kultura gutxitu baten idazten zuten emakumeak ziren. Eta hori funtsezkoa da haien testuak ulertzeko.
Ez baita gauza bera hizkuntza inposatu batean idaztea edo hizkuntza gutxitu batean idaztea. Baldintzak ez dira berdinak eta sortzen diren testuak, ahotsak eta gaiak ere ez. Orduan, labur bilduz, eta ja bukatzen ari naiz, nire asmoa lan honekin ez da bakarrik izango emakume idazle testu korpus bat egitea. Baizik eta bere testuaren garrantzia eta erakurketa berritzea, batez ere laguntzeko gerraurreko emakumeen praktika artistiko literario garrantzia eta eragina hobetu ulertzeko. Eta ja bukatzeko, orain arte aipatu dut poz egoteko lehen arrazoia, eta da ikerketa egiteko aukera izatea. Baina esan nahi nuen, badaukadala bezkete arrazoi bat oso pozik egoteko, edo hobeto da. Niretzat ohore berezi bat da, Santi Onaindiaren izena daukan beka hori jasotzea. Euskal kulturaren gauza asko bezala, Santiago Onaindiaren izena deskubritu nuen Tene Mujikari buruzko liburu egiten ari nintzenean. Eta txostenean esan dudan bezala, iruditzen zait garai hartako emakume idazleak ikertu ditugun guztiok estima berezi diogula. Bera izan baitzen gerra ondoren emakume horiek aldarrikatzeko gelditu zen bakarrenetako bat. Eta ez ditut orain adibide guztiak jarriko, baina esango nuke labur bilduz emakume horiek ikertu nahi badituzue, hasi behar duzue nahi eta nahi ez Santi Onaindiaren euskal literaturaren bildumarekin.